Gaurkoan, Arantza Ibarra dugu hemen, bueno, ia ostiralero bezala, ez da, estreinaldiekin eta beste zinema kontuekin. Hori da. Zer modu zaude? Ondo, desiatzen zuekin egoteko. Bai, gu baita, gurekin egoteko. Pozten naiz. Bueno, konta iguzu, ze egun hauetan gainera hori zinemaldi egunak edo epea da, ez? Bai, daukagu Sitgesekoa oso garrantzitsua dela, zinemaldi potoloa, Sitgesekoa beldurrezkoa eta fantasiazkoa 50 urte egiten du, eta urriaren 5ean hasi zen, eta 5ean amaituko da. Eta orduan, inauguratzeko zein eduki dute, Guillermo del Toro. Guillermo del Toro danak ezagutzen dute, Sitgesen estreinatu zuen Laberinto del Fauno, lehenengoko gidoia berana euki zuen saria, eta, bueno, bigarren bider etortzen da, estreinatzen da La Forma del Agua. Eta La Forma del Agua pelikula hau euki zuen Urrezko Lehoia Venezin, Veneziko zinemaldian. Orduan, klaro, jende guztia jakin da Venezin irabazi duela, baina badakite pelikula bat izan behar dela, ia pizka bat garrantzitsua, ez? Eta jende guztiak esaten dute oso ondo dagoela, ze neska bat maite mintzen da uretako monstru batekin. Orduan, pizka bat estetikoki, ezberdina gelditzen da, ez? Neska bat bezarkatuta horrelako monstru batekin, ez? Eta maite minduta. La Sirenita bezala, baina alderantziz. Baina alderantziz, hori da, bai. Eta, bueno, gero horrez gain daukagu Susan Sarandoneri ematen diotela saria, Susan Sarandoneri ematen diotela saria, eta The Rocky Horror Picture Show klasiko bat dena emango dute, eta gero bai ematen diote, beste ohorezko sari bat ematen diote William Friedkineri El Exorcista filma egin zuena. Orduan, sari potolak daude, gero dokumental dago psikosiseko dutxako sekuentziarena, hanbeste plano daukana, horren dokumentala dago oso polita izan behar dena, ez? Horrek sekuentziak eduki zuen hanbeste gauza, musika pini, planoak, beste planoak, hanbeste plano, izan zen oso gogorra, ez? Orduan momenturako, eta horren dokumentala, bai emango dute Sitgesen. Ez dena horri buruz. Horri buruz, bakarrik horri buruz, imagina ematen duela dokumental bat egiteko, horrek ze. Zinezalea garen antzako oso kuriosua da hori sekuentzia, ez? Zeran beste plano ezberdin dauka, eta Alfred Hitchcocken ni bentsat oso zalea naiz, Alfred Hitchcockena. Orduan, gauza asko daude errementari, errementari aurkeztuko dute Euskaldun filme bat, Ales de la Iglesiak ekoizpena egin duena eta Paul Urquijok zuzendu duena. Eta horrekiko dute, beraiek lehen aukera ikusteko errementari, guzain egon beharko gara pizka bat. Bai, gainera, lehen aipatu idazu, hori aurkeztu zuenean, Ales de la Iglesiari barkatu, marrazkien bidez kuriosoa, ez? Claro, Ales de la Iglesia komikizalea da, eta Paul Urquijo bai oso ondo marrazten du, eta orduan irakutsi zion, ja esaten da bezala zelan geldituko den bera filma, ez? Zelako iuntasuna, eta, epatxi errementaria ereinek arkitaratu zuen ipuinan dago oinarrituta, eta orduan, jende asko gara hori ipuin zaleak, ez? Eta orduan, ni bentsat desiatzen hori ikusteko, zain egon beharko naiz, baina, oso ondo egon behar da, errementari. Itxura ona daukala ematen du, bai. Han gaude, gure zinea, Sitgesen. Bai, gainera euskeraz, ez? Gainera euskeraz, hor, azpitituluak epiniko dute eta bikoizketa bai egin dute, orduan, ni nahi dut euskeraz ikusi, lehen. Eta da, bere lehenengo lana? Bai, Paul Urquijoren lehenengoko lana da. Bere film luzea, eta, nik uste dut, making of bat dago interneten, jendeak nahi duen entzako ikusi, eta oso interesgarri ematen du, ea? Bai, bitxia, ezberdina. Noiz estreinatzen duten? Zinetan ikusteko. Bai. Adibidez, estreinaldiak orain daukagunak, ez daukate zer ikusirik errementariarekin, esango dugu, baina daukagu estreinu oso potoloak. Lehenengo adibidez dokumentala daukagu, dokumentala ditzen da, una verdad muy incómoda, ahora o nunca. Al Gore da protagonista eta aldaketa klimatikoa. Biak dira protagonistak, eta Donald Trump da esaten den bezala, pixka bat etzaia, ez? Al Gore da heroia bezala, eta Donald Trump da etzaia. Eta orduan, da dokumental bat beharrezkoa, ez? Lehenengoan egin zutena, una verdad muy incómoda, hau da bigarrena, ez da? Ahora o nunca ditzen dena, eta, claro, da oso kritika asko dauka, Estatu Batuak zelan atera ziren, ez? Pariseko
hortik, ez? Eta orduan zelan nahi dute esan, Greenpeacek gainera sari bat eman dio Donostiko zinemaldian, Lurra deitzen da, Jon Kortajarenak eman zion saria, eta Greenpeacek emateko saria dokumental honi, nahi du esan, merezi duela, ez? Ingurumena bentsate zaintzeko eta horre gauzak ikusten duzun bezala, gero eta desastreago da, Lurra, terremotoak, tsunamiak eta danetarik daude, eta hemen dokumentalean asko esaten dute engainatu egiten gaituztela, ezta? Komunikabideen bidez. Bai, komunikabideen bidez, eta gauza gehiago gaz, ez? Kuriosoa da beti lurralde, ez? Diru gabekoetan, ez? Gertatzen direla eta esaten duzu zergatik bakarrik beraiei gertatzen zaie, ez? Pixka bat, dokumentala oso interesgarria izan behar dago. Ematen du ere, bai. Bai, ezta? Gero, normalean ez da erraza dokumentalak ikuste horrelakoak, orduan. Bai, gainera hori, ematen du zinemara joaten garenean bakarrik pelikulak fikziozkoak existitzen direla, ez? Eta ere, dokumentalak ikusteko aukera dago. Bai, eskerrak, ze bestelan nik dokumental zalea naiz eta gero eta aukera gehiago daukagu. Astero egoten dira dokumental bat bentsatero bi, lehen ezinenak egoten askotan, ero bentsat egoten bat ziren, zailagoak ziren aurkitzea, ez? Zendan bezala eta orain bentsat jendeak badauka aukera gehiago. Jaialdi gehiago daude bai dokumentalakin, telebistan beti egon dira dokumentalak batzutan, baina ez orain bezala, nik uste dut orain dokumentalari importantzia gehiago ematen zaiela. Bai, agian landuagoak, ez? Bai, eta lehen bai egiten zuten dokumental onak, baina nik uste dut modernizatu egin garela, ez? Bai, historio ezberdinak lantzen dira. Hori da, bai, ezberdina, era ezberdinetara, ez? Bai. Ja, bizka bat, sortzaileagoa gara dokumentalak egiteko, ez bakarrik beti bezala montaketa bat, kazetari bat, ez? Bai. Aktoreak ere badaude, gidoi oso onak egoten dira dokumentaletan, eta bueno. Bai, edo ez bakarrik animalien dokumentalak. Hori da, bai, ze baten zuen bakarrik zela paisaiak, animaliak, eta nik ez dakit ez, eta profesioak, zaten dut, ez? Ez dakit, baina, bueno, gauzak aldatzen duaz, eta dokumentalak ondo egoten dira batez ere konturatzeko ze gauza dauden eta ez diguten kontatzen be bai, ez? Batzuk izaten dira bentsat. Hemen, hau dokumentala, badakigu Algore dokumentala dela, orduan, beran ikuspuntua da, ez? Bai. Baina, bueno, ikusi da Donald Trumpena, ni nahiago dut Algorena bentsat ikusi, ez? Ikuspuntua. Eta, bueno, gainera oso garrantzitsua da aldaketa klimatikoatik hitz egitea. Bai, eta erreala da. Erreala da. Orduan, bueno, oso interesgarri iristen zait, hau dokumentala. Bai, beharrezkoa. It's supposed to be 70 degrees today. It's freezing here. Speaking of global warming, we need some global warming? It's freezing. The most criticized scene in the movie An Inconvenient Truth was showing that the combination of sea level rise and storm surge would flood the 9/11 memorial site. And people said, what a terrible exaggeration. Hurricane Sally slammed into New York City last night, flooding the World Trade Center site. Storms get stronger and more destructive. Watch the water splash off the city. This is global warming. I feel so scared, sorry. Despair can be paralyzing, but this to me is the most exciting new development. We're seeing a tremendous amount of positive change. The basis is there, but it's still not enough. It's crunch time at the climate change conference in Paris. Still some really tough negotiations going on. What would it take to shift to renewables? I'm talking about breaking the impasse. Virtually every nation in the entire world agreed to get to zero greenhouse emissions. It is unprecedented. It's time to put America first. That includes a promise to cancel billions in climate change spending. Our plan will end the EPA. The next generation would be justified in looking back at us and asking, what were you thinking? Couldn't you hear what the scientists were saying? Couldn't you hear what Mother Nature was screaming at you? This movement is in the tradition of every great movement that has advanced humankind. We're not going to recognize it. We don't want to discuss it. It is right to save humanity. It is wrong to pollute this earth. It is right to give hope to the future generation.
let anybody tell you that we're going to get on rocket ships and live on Mars. This is our home. Eta bueno, gero daukagu Espainiatik Tok-Tok, komedia bat, barre egiteko. Tok-Tok, Vicente Villanueva da zuzendaria, eta aktore ezagunak daukagu. Paco León, Rosy de Palma, Alejandra Jiménez, eta orduan, batzen dira, bueno, Tok nahi usan trastorno obsesibo-kompulsibo, eta orduan, batzen dira 6 pertsonai, psikoterapeuta batekin batuta, eta psikoterapeuta berandu dator, eta bereiek 6 daudean, eta beraien artean hasi behar dira, claro, ez, konbibentzia bat esaten den bezala, zain dauden bitartean, eta claro, bakoitzak dauka beran paranoia, beran gauzak, eta bueno, orduan barre egitekoa da, dago egin da, apropos horrela, eta antzerki batean dago egokituta, hori antzerkia oso arrakasta handia izan du Lauren Buffin antzerkia, eta, bueno, arrakasta, ja, gidoi bat daukasunean ona, ez? Beti errezagoa da istorioa oso ondo egotea, ez? Antzerki batek beti ukitzen du gidoia ondo landuta, gainera arrakasta uki duen, ez dauka elkarrizketa oso argiak eta arinak eta, ez? Biziak. Zaten dute igual honek filmak daukala antzerki txurazko. Niri horrek ez dit importatzen. Igual egongo dira batzuk izango duenak, pizka bat antzerki itxura dauka honek, ez? Baina elkarrizketako oso bitxiak dauka eta barre egiteko da. Bueno, eta ere hori kuriosoa da, ez? Bai. Hori antzerki txure itzatea ezakit beste era bat. Nire gustatzen zait antzerki txure ukitzea. Jo, orain txego horatu naiz, antzerki txure izan dudanean, Ana Karerinan filma ikusi nuena, azkenengoa, zelan antzerki txura zelan ipini zioten, apropos eszenario batzuk antzerki barruan egongo baziren bezala, eta igual kortinak zabaltzen ziren, eta edur ikusten zenuen, eta derrepente zelan pasatzen zizun antzerkiko eszenatoki batetik paisai batzutara, eta izan zen, kristona, zoragarria, hori pelikula Ana Karenina. Osea, izan zen oso ona, Keira Knightley egon zen, eta Jude Law protagonista bezala, eta niretzat hori filma oso ondo, eta antzerki txura ez dauka, baina antzerki erabili zuten, antzokia esaten den bezala, transizioak egiteko, pasatzeko mendira, ero herrira, ero tren geltoki batera, eta... Ze polita. Bai. Zote ikusi, Ikusiko duzu, historia dramatikoa da, baina ondo dago, Birdman ezagutzen duzu ere, Birdman ere horrelakoa da pixka batez. Bai, daukabe bai, baina, bueno, honetakar zuzendari artistiko dauka kristona, Ana Karenina honek. Eta arropak eta argazki, dana dauka oso ona, Apuntatzen dut. Horrelako gauzak ikusteko bentsat, beti ondo joten da zinea, dana koloreak eta argiak eta arropak eta jantziak eta gauza guztiak ondo ikusteko, ez da? Bai, arte guztien batuketa, ez? Klaro, dana batuketa. Zineak hori dauka polita, gauza asko, dana, gustatzen zaizuna, bai musika, bai arropak, bai argazkia, bai aktuazioa, gidoia, dana batera, ez? Dana batera. Hori da polita, ez? Bai. Séptimo maravilla, esaten dute, ez? El arte. Bai, ez da kasualidadea. Ez da kasualidadea. Te chupo la concha. Disculpe. Sí. ¿Ha dicho algo? Buenas tardes. Buenas tardes. ¡Hija de puta! Le he oído. ¡Guarra! ¡Guarra, yo no! ¡Socorro! Los ha citado a todos a la misma hora. El doctor, para lo que sea, ¿ha llegado ya? No. Parece que nos toca esperar. ¿No habrás traído unas cartitas para echar unas partidas, no? La gente cada vez está más desorientada. Me persiguen. ¿Quién? Las líneas. ¿No tendrás por ahí un bactericida? ¿No? ¿Fungicida? ¿Yo qué es lo que soy? Un aritmomaníaco. O sea, que lo mío tiene nombre y todo. Yo estaba convencido de que eras un cretino. ¿Estamos locos? Sí. Digo no. A veces creo que puede ser muy mala. Como si otra persona viviera dentro de mí. O dos, o tres. ¿Usted sabe cuántos espermatozoides suelta un hombre en cada eyaculación? ¡Qué horror! Abre la puerta, sácalo para pasear. No
sé ustedes, pero yo me estoy empezando a sentir algo incómoda. ¡Besugo! Un menudo circo estamos montando aquí. Eta bueno, hortik pasatzen dugu La montaña entre nosotros filmera, ezberdina, drama bat, esaten den bezala ez dauka zerikusirik komediarekin, daukagu Kate Winslet eta Idris Elba, aktoreak Kate Winslet danok ezagutzen dugu batez ere, Titanic eta Sentido de Sensibilidad, eta hainbat pelikulagatik. Eta hemen pelikulan esaten dute beraiek direla honenak, beraiek aktoreak. Zer gertatzen da, aeroportuan daude, hegazkin bat hartu behar dute, joateko, presa daukate, eta hegazkin txiki batean joaten dira biak, aktore biak ezagutzen dira bertan hegazkinean, eta istripu bat edukitzen dute. Eta mendian jausten dira, elurrez beteta mendian, esango dugu biben bezala, elurrez, superbibentzia totala, eta orduan biak lagunak egiten joaten dira, eta jende guztia dago, filma ikusten dagoen bitartean, noiz naztatuko diren bien artean, ez? Naztatuko dira, ez dira naztatuko, baina jende guztia horren zain, ez? Badakizu, jendeak hori, ez da inporta eneska, Kate Winslet hemen kasuan, mutile badauka eta eskondu egin behar bada urrengoko gunean, ez? Dano nahi dugu, baltzarekin maite mintzea. Hori da, morbua, ez? Maite minduko badiren, zer gertatuko den, hori pelikula ikusi behar da. Ondo. Tengo que operar de urgencia en Baltimore. Puedo volar a donde sea esta noche para estar allí mañana. ¿Puede ayudarme? Señor, creo que tenemos el mismo problema. Tengo una idea. ¿A qué viene tanta prisa? Porque mañana me caso. Enhorabuena. No, él no es mi... No nos conocemos. No. ¿Qué hacías en Idaho? Vine a un congreso médico. ¿Eres periodista? Eso explica el interrogatorio. ¿Nadie? Alex, mírame. Tu pierna está herida, tu teléfono está roto, el mío no tiene señal y estamos en lo alto de una montaña. Si nos quedamos aquí, estamos a salvo. Si nos vamos, será más difícil encontrarnos, ¿de acuerdo? Mira, no quiero morir aquí arriba, solo porque a ti te da miedo arriesgarte. Nos estarán buscando. El piloto no informó del plan de vuelo. Nadie sabe que estamos aquí. Estamos completamente solos, tú y yo. Aguantaríamos 3 semanas sin comida, 3 días sin agua y 3 horas sin cobijo. Vamos a morir juntos. Y ni siquiera te conozco. No vamos a morir. Hoy no. ¡Alex! ¡Alex! Eta gero, hortik pasatzen gara, drama batetik, beste drama, ez hain drama, baina drama batera, Tu mejor amigo pelikula, txakur bat dela protagonista. Txakur bat. Eta orduan, txakur bat protagonista, badaukagu pelikulak txakurrakin eta, baina hemen, ezberdina da, ze reenkarnazioari buruz hitz egiten du. Txakur bat reenkarnazioari buruz, esaten duzuna, ostra, bai arraroa ez, originala da. Hau txakurra reenkarnatzen joten da, txakur ezberdinetan. Eta lehengoko beran etxean dagoen mutikoa, azkenenkoan reenkarnatuko den mutila nagusia Dennis Quaid izango da, ez? Orduan,
ondo lotuta dago horrez, eta originala izan zait, ez? Txakur bat reenkarnazioagatik hitz egitea, ez? Eta ez da komedia. Eta ez da komedia, ez. Hombre, claro, hil egiten da. Hombre, hil, eta bestela. Baina, bueno, hil, baina gero beste txakur baten gorputzan dago, ez? Ezberdinetan, ez? Eta orduan, bueno, dauka bere punto originala, esan bezala. Nik inoz dut ikusi, ez dakit inon beze txakur bat reenkarnatzen eta ikusten, ez? Beran pentsamendua denbora guztian, hizketan. Bai. Ze bera da narratzailea. Orduan hori da originala, ez da? Bai, ze reenkarnazio pelikula, kasko Ghost eta bar, baina animaliekin. Bueno, Ghosten reenkarnazioari buruz ez dute hitz egiten dute gehiago espiritu bat, ez da? Egia da, bai. Baina reenkarnazioari buruz egon diren pelikulak beti izan dira pertsonakin. Eta hau animali batena eta gainera beran pentsamendua. Ematen dizu beti pixka bat como argitasuna, ez? Pentsatzea zure burua mantendu egiten dela, ez? Ja, bai. Ez dela hiltzen, ez? Zure burua. Ona da, ez? Burua bentsate jarraitzea abante, ez? Bai. Ze hemen egonero, bestean egonero, ez dakit nun egon, zure burua, ez? Dagoela beti, bezala, ez? Hor. Bai, eta hori da garen azkenean, ez? Hori da, bai. Batzuk sinisten dute horrelako gauzekin, beste batzuk ez. Ni sinisten dut arimarekin. Arima eta burua biak konektauta daudela, bezala. Bueno. Hori ja bakoitzak esan bezala, ez? Baina, bueno, polita da sinistea be bai. Bai, itxaropena. Bai, batzuk zaten duteaz, amaitzen da eta listo. Zaten dut, ez? Nik ez, nik uste dut kamino bat dela bakarrik. Gero hurrengoa beste kamino bat, beste bide bat izango dela, eta, bueno, gogorragoa ero onagoa hori ezakit. Bueno, momentuz hor daukagu pelikula hori. Hau daukagu. Eta, bueno, hori bentsat originala da, ezta? Bai. ¿Cuál es el sentido de la vida? ¿Estamos aquí por algún motivo? ¿Hay alguna finalidad en todo esto? ¿Y por qué la comida de la basura está mucho más rica? Este era yo. Y este también era yo. Y luego fui este pequeño. Un montón de vidas para un solo perro. Pero me estoy adelantando. Empecemos por el principio. Para mí, todo empezó con un niño. Se llamaba Ethan. Yo me llamaba Bailey. ¡No! Venga, Bailey, hazlo. ¿Qué quiere que haga? ¡Échala! Cuando Ethan estaba triste, sabía exactamente lo que debía hacer. ¿Listo? Estoy listo. ¡Ahora, Bailey! Pasábamos toda la tarde jugando con el balón. A Ethan le encantaba. A veces solo necesitaba una ayudita. ¡No! Oh, lo siento, ha sido el perro, no yo. Pues deberías enseñar al perro a comportarse. Pasábamos todos los días juntos. ¿Se pelean por la comida? No hay nada. Después de varios años, noté que mis días con Ethan iban a terminar. Muy bien, Bailey. Te echaré de menos. Y entonces sucedió. Había vuelto. Y no tenía... Era una chica. Buena chica, eso es. Tenía una nueva función. Volvían a necesitarme. Y otra vez... Y otra vez. ¡Hola, Coco! Con cada vida, aprendía una nueva lección. ¿No nos conocemos? ¿Dónde has encontrado eso? Venga, ¿listo? ¡Ya! Intentaba comprender todo lo que había visto. ¿Mi viaje tenía algún sentido? ¿Y qué papel tenía el bacon? Llegar a ser tu mejor amigo. Ese es mi propósito. Ethan, ¿por qué siempre vas con este chucho? ¿Es porque no tienes novia o algo? El perro se ríe de ti. Los perros no ríen. Tiene gracia. Da amaitzeko utzi dut Blade Runner 2049. Blade Runner oso ezaguna izan zen Ridley Scottek zuzendutako filma, Blade Runner zientzia fikzioko pelikula kultoa, kultoko pelikula bata, eta hau adibidez Denis Villeneuve eraman du pelikula hau
eta esaten dute oso ondo dagoela. Luzea da, 3 orduko filma da gutxi gora bera. Ryan Gosling da protagonista, polizia agentea da dagoena Harrison Forden pertsonaiaren bila. Harrison Ford bai agertzen da hemen pelikulan. Harrison Ford danetan dago, Indiana Jones, La Guerra de las Galaxias eta danetan dago. Eta orduan hemen, replikantearena, lehena Sean Yonek egiten zuena, hemen Ana de Armasek egiten du. Eta gaiztoa da Jared Leto. Eta gero poliziaren eta agenteen nagusia da Robin Wright. Orduan, zaten dute daukala kriston argazkia, atmosfera oso ona, da motela, erritmo motela dauka, baina lehengoak galdera asko erantzun gabe uzten zituenak, honek galdera asko erantzun egiten ditu, ez? Eta gaur eguneko filme bat da, ze askotan robotak eta pertsonak, eta ez, replikanteak eta gizakian artekoak, eta bueno, nahi dut esan, gaur eguneko pelikula ematen duela gehiago, ez? Lehena estrenatu zenean, asko gelditu ziren, ze nondik doa, ez? Hau filma, ez? Zelako arraroa da. Bai, agian orain ohitutagoak gaude. Nik uste dut gaur egun jendeak hobeto hartuko duela, hau filma, ez? Nik lehenengoa ez dut ikusi, badakit fama daukala, baina... Hau pelikula ondo etorriko da, zure bezala, jende askorek ez duenak ezagutzen lehengoko filma, eta esango du, ostra, orain nahi dut ikusi lehengoko filma, ez? Bai. Osea, ikusten duzunean, gogoa ematen dizu lehengoa ikusteko. Ea. Eta gero zein gustatzen zaizun gehiago. Agian ez dut ulertuko, ez dakit. Bueno, baina honek erantzunak ematen ditu. Eta lehengoa, jende asko gelditu zen, hau, erreplikantea da, ero ez da, pizkat asko gelditu zen pizka bat horrez. Zaten dan bezala, zer gertatu da, mena? Bai, biak ikusiko ditut, bai. Estrainaldi polita daukagu, ez? Denetarik. Bai, denetarik, hori da. Denetarik daukagu. Zuzin ikusiko zenuke. Ni lehengoa nahi dudana ikusi da Blade Runner. Estiloa gustatzen zait asko, zientzia fikzioko pelikulak asko gustatzen zaizkit. Eta, ez dakit, iristen zait ondo egon behar dela, ze egia da ni lehengoa ikusi nuenean, iristen zitzaidanela, bizka bat, arraroa, motela, eta bizka bat, gelditu nintzenela, hori, batzuk gelditzen direnak erantzun gabe, eta gustatu egiten zaie, erantzun gabe egotea, niri gustatzen zaio pixka bat erantzun batzuk ematea, ez? Pelikuletan. Orduan, hau pelikula badaukagu gogoa ikusteko, zelan, ez? Zelako argazkia, zelako atmosfera, gidoia batez ere gogoa daukat ikusteko, ze gidoia eta zelan egin duten arazoa konponduta, Harrison Ford, zelan, ez? Agertzen da hemen historio guztian, kuriositatea ematen dit honek pelikulak. Eta bai nahi dut ikusi tok-tok, komedia bat egitea oso zaila da, niretzat. Barrera egitea oso zaila da. Eta, hau iristen zait, trastorno, kompulsio, obsesibo hori, barra egitekoa izan behar dela. Gainera guztiek daukate hori, ez? Gaixotasun hori. Claro, dano daukagu pixkat, bintzat, dano daukagu zerbait, ez? Baina... Hemen kasuan, da, en plan exagerau total, ez? Zepinita apropos, eta orduan danak alda batera naztatuta, barregura gehiago moteko. Dokumentala bai ondo gongo da, Hori bai, interesgarri izan behar da. Bai, batez ere hori egunerokotasuna, eguneroko gai bat delako, ez? Karo, eta zuk? Zein guztiko zenuke? Dokumentala ere atentzioa ditzen dit. Blade Runner daukan famagatik ere. Famagatik. Eta txakurrarena ere oso originala da. Bai, originala da, ez da? Bai. Bueno, hurrengoan galdetuko egizu eta ber zer iritz zaizure, zein ikusi duzure da donala. Eta gero Sitgesen ere, errementariarena ere. Hori ea noiz heltzen den. Ositxura hona dauka. Nik bai errementari eta bai La Forma del Agua, Guillermo del Torona, biak daukate gogoak ikusteko, bai. Bueno, momentuz, asteburu honetan, estrenaldi horiek ditugu. Hori da. Eta eskerrik asko, Arantza, gurekin elkarbanatzeagatik. Zuei, ondo pasa eta zinema disfrutatu. Eskerrik asko, bai. Bueno. Baita zu ere. Eskerrik asko. Gero arte. Agur. Los replicantes son como cualquier otra máquina. Pueden ser un beneficio o un peligro. Si son un beneficio, no es asunto mío.
Una vez tuve tu trabajo. Se me daba bien. Antes era más sencillo.